Eta Inigo, haupa egunon? Egunon. Bueno, atzo zer, Gernikan ibili zinean edo zer? Bai, da gustora gainera. Gustora? Bai, unki garresi izen zen ekitaldixe eta arroz antitzeko modokue gainera. Aha. 5 urte foru barrixe onartu zala eta ikusgarrixe izetiaz gain, lehen esan dute modure, arroz antitzeko modokue, zelan hainbeste urtien geure legiek zelan euki dugu zen, zelan defendatu dugu zen eta etorkizunera begire ala nein gau esanok. Foru garrantzitsua gainera, ze gaur eguneko autogobernuaren oinarri juridikoa dela esango dugu, eta gaur egunean indarrean pilpilian dagoena, ez? Bai, Holanda, eta gainera beste kontu bat buruen eukitzeko ez da, erudugarri izen dela, mundu mailan eta bertan agerixen gelditzu zen, zelan estatu batuetako konstituzioa bertoko foruetan inspiraute intzala, ez? Eta zelako argitxasune eukieben gure arbazue, goindala 5 urte, edo 5 urte baino gehiago, legedi bat sortzeko orduen, eta legedi bat gainera idatzi zipiniuena, baina legiek berez, hemen beti izaten izen dugu Euskaldunok berbako pertsona garile, ez da, berban oinarritxuteko legiek. Eta, bai, barriro dinot, arroz sentitzeko modun gauz Euskaldunok. Aste honi itzordu garrantzitsua daukazue Durangon aurrera diarduen herria goiburupean datorren urteko hauteskundeen bideari ekiteko edo dagoeneko hauteskunde makineria martxan dago? Bai, nik esango nuke, purka makineria hori berotzen goizela, ez da, eta ez da kasualidadie gainera, datorren urtien 2007ko maietzan 23 di hauteskundiek, udal eta foru hauteskundiek, eta gu Eusko Alderdi Jeltzalia betidanik izen da alderdi municipalista bat, herrixetan oinarritxute eta herri uri erakundietan eta herritxarrengan oinarritxute. Kontu neukibi dugu beti, Eusko Alderdi Jeltzalian eraketie betik gorakue dela. Eta uri erakundietan eta herrixetako alderdikidien gandik hasi eta gorainoko bide horretan pertsonak alderdikidiek dauke garrantzixe ez da, eta gutzeko, dino da modure, alderdi municipalista bat gara, herrixetan oinarritxuteko eta oso hauteskunde garrantzitzuek die datorren urtien ospatuko dugu zenak, eta klaro, Bizkaixen 113 udalerri gara, Usansolo herrilez parte hartuko dau, orduan 113 herri izango gara, udal hauteskundietan aurkeztuko garinok, eta Eusko Alderdi Jeltzaliek danetan egon nahi dau hautagaitzak aurkezten. Inkestak egiten dira honakoetan gainera, zuentzako inkesta normalean mitzat nahiko onak dira, EH Bildurentzako gorakadea bai iragarretzen da, urte bete lehenago hau ekitaldia behingo dozue, lehia astua dongo da? Bueno, hori herritxarrak esango dugu ez da, zelan jungo dan eta zer izango dan emoitza, ez? Eta guretzako garrantzitsuena da, herri proiektua daukeule, bai Bizkaireko eta zelan ez, 113 udalerri bakoitzien proiektu bat eukiko daukeule, domekan ingo dugun ekitaldi zen, lehenko eta behin nahiko dugune da, eskertu gure jentie, zinegotzisek, alkatiek, batzarkidiek, batzar nagusietako kidiek, aldundisek, danak eskertu eitzen diarduen biharra gaitxik, hau ez da oinazten urte pilua daroigu, herri hau gaitxik lanien, eta azaleratu nahi dugune da, etorkizunera begire proiektu garrantzitsua daukeule, kasu honetan Bizkaireko eta 113 udalerri horrentzako, baina ekitaldi nazional bat da, aberri mailakue eta bertan izango die, hegoaldeko Naparru, Araba, Gipuzkoa eta Bizkaixe ez da, eta 4 lurralde horretan ospatuko dielarik hauteskundiek, 4 lurralde horrentzako proiektu garrantzitsue daukeule azaleratu nahi dugu, eta gure konpromesua agertu gure herrixan aurrian, Eusko Alderdi Jeltzalia indartzu dauela, ilusionaute dauela, eta aurrera begire bago bezala. Eguneroko erronkei aurre eitzen, eguneroko zailtxasunei aurre eitzen bai, baina etorkizuneko proiektuek buruen dugu zalarik, etorkizunei aurre eitzeko prest. Inkestek dana dela EH Bilduri emoten deutxien gorakadeak keskatzen zaitue?
Nien hau inkestak kezkatzen, horrek esaten dauena da, ze tendentzia egon leiken, ez da? Baina inkestetan bai ikusten dutena da Eusko Alderdi Jeltzalea oso gogor dauela, eta batipat Bizkaixen, eta horrek nahi dugu esan urte pilo baten gobernetan egon arren, gentiek Eusko Alderdi Jeltzaleangan konfixetan dauela, lehen esan dutena gaitxik, ez da? Azken baten proiektu dauelako, eta etorkizunera begire ilusioi dauelako, eta egunero herritarren bizikalidadi hobetzen diarduguleko. Eta hori da hemen helburu ez da? Gure autogobernua defendatu, geroz eta eskumen gehiago eukitzen saiatu, eta herrixe eraikitzen jun egunero. Hau ez da oinazi, baizik eta urte asko daroigu, eta etorkizunera begire hortxe jarraitzu nahi dugu. Beste alderdixek zerraitzen dauen, bakoitzak bedorrena defendatu biko dugu. Bueno, esaten gabiz ez da, gauza asko egiteko asmoa daukazuela Domekan ekitaldi horretan, egunotan eta bagabiz baita be, hautagaien alkatetzatarako hautagaien izenak eta jakiten be, egun horretan iragarpenik edo egongo da, bata batenik edo ez? Nik dakidala ez, baina ez dakit niri dagokidan aldetik ez behintzat. Eta esan dugu modure, makinerizie martxan da, baina ondinoik... Asko falta da. Asko falta da. Urtebete zapatuen izango da, urtebete faltako da, eta ondinoik geure programa daukauz, martxan dagoezenak, pilo bat udalerritzen gobernetan gauz, udal askotan, foru eta aldundixetan, esan dugu batzar nagusixetan gauz, aldundixetan bebai, hiriburuetan, hau eguneroko biherra da, eta alderdi politikuek izen arren, eta hauteskunde batzuk pasau biherra eukiarren, edo ospatu biherra eukiarren, gure eginkizun eta gure bete biherra da, eguneroko erronkei, eguneroko arazuei aurre itxi, eta herritxarrak azken baten geroz eta goto bizi gaitxezala, ez da? Eta horretan gauz, eta gobernuko erantzunkizunek daukaguzon alderdixok, lehenengo eta behin lehentasune hori da, egunerokotasunei aurre itxi, eta gero, nik beti izateot, herritxarrak ez ga, beste mundu batekuek burue daukeu, eta badakigu ebaluatzen, bakoitzak zer egiten dauen, zer egin dauen, eta etorkizunera begire zer egiteko eskaintzi egiten dauen, eta zer kemoten dozkuen bermia, ez da? Eta horretan, Eusko Alderdi Jeltzalea, alderdi zerixo bat gara, herri honegaz maitxemin dute eta konprometi dute dauen alderdi bat. Alkatetzarako hautagai batzuen izenak ezagutu duguz dagoeneko, beste batzuenak falta dira, tartean Bilbokoa, Juan Mari Aburtok jarraituko ete dau? Hori, hausnarketa hori ondinik egiteko dau, eta bere momentuen jakingo da, jakin bidana. Beste udal batzuetara jo eskero, getxora jo eskero baterako, bertan, dagoeneko badakigu, Amaia Agirre ez dela aurkeztuko, eta horretezkoa Irkus Anzotegi izango dela. Hirurok bat jauregiaren polemikiak badauka honegaz zerikusirik, aldaketa honegaz zerikusirik? Nik ez nuke esango horrek eraginik euki da, nik epe bat Amaia Agirrek 8 urte beteko itxu alkatelez, baina horretik zinegotzi izen zen, okerrezpan 12 urte ingoitxu udalian, eta udal baten egonestan inok gatxada jakitxie, zelako esfortzue, zelako dedikazinie eruten dauen udal baten biharra itxik, ez da? Eta 12 urte ondoren, eta gainera 12 urte horretatik 8 urte alkatelez ein eta gero, normala da modure, beste pausu bat emoti edo albo batera nahi izeti normala da, ez da, eta kasu honetan Amaia Agirreren kasu hori izen da, eta etorkizunera begire zelan ez, Eusko Alderdi Jeltzalea etorkizunera begire jarri da getxon, eta hor, hiruri erakundietako alderdikidiek hau batez erabaki dabe, datorren urteko hauteskundietan Irkus Anzotegi aurkeztie getxoko udalerako alkate gailez. Eta pozik gauz, pertsona barri bat da, mundu pribatutik datorrena, baina gizartiaz betidanik konprometitute ondana, alderdixaz bebai, kultura mundu, kirol munduen oso sartute dauen pertsona bat, eta herri honegaz konprometitute dauen pertsona batek urratz hori emon izena eskertzeko da, ezta? Azken baten
beti izaten dugun, ez da, politikan sartzen dan gentiek herri honekiko eta Eusko Alderdi Jeltzali ordezkatzen urrats hori emoten dauen pertsonak, herri honekiko konpromesu bat deukelako emoten dabe urrats hori, ez da, eta horrek ordu asko die, dedikazio handi bat izaten da, eta eskertzeku da, kasu honetan, getxo hori buruz berbaitzen gauzan ez, irkusek pausu hori emon izana. Bizkaiko beste udalerri batera joko dugu, Santurtzira joko dugu, bertan be, fokoa egon badago eta oposizioak egin ziren udaltzain gorako, filtraziorik egon etesan ikertzeko batzorde bat lanean ibili da martxan, ondorioak aurkeztu ditu batzorde horrek, oposizioak ez ditu onartu, zelan dago kontua bertan? Bueno, hor batzorde bat egon da, baina nik hor batez beha itxetuko neukena da, berak udalak aztarna batzuk dauezela ikusi izan gainien, egon leikela nolabait olako filtrazioaren bat, fiskalixara erun dago gai hau, ez da. Udal baten, batzorde baten, gauzak aztertu lehik ez, baina benetan be legedixe aplikau alizeteko, eta nolabaitxeko aztarnak egon da gero, Eusko Alderdi Jeltzaliek Santurtzin erabaki banazan, hau forma legal batera, judizialki eruti aurrera, ez da. Eta kasuen kasuko fiskaltzak edo epailiek erabakiko dau, benetan hemen zer egon etedan, ez da. Hor Eusko Alderdi Jeltzaliek bere neurriak hartu ditu, eta, ez die BAPB gustoko kasuek, zoritxarrez honako gauzak pasau itzen dira, baina epaile batek esango dau, benetan zeo zer egondan edo ez. Beste gai batzuk jorratuko dugu, atzo bertan Elisabete Txanobe Bizkaiko aldun nagusiak hausnarketa eskatu eban Bilbo 2030ko munduko futbol txapelketako egoitza izateaz, pasan astean Donostiko alkateak gauza bera egin eban, zergaitik sortu da orain zalantza hau? Lehenengo da esan bidana da, mundu txapelketa, futbol mundu txapelketa honetan parte hartzeko, lehenengo da izan azan eskaintza bat, kasu honetan bai Bilbok eta bai Donostik eta beste hiriburu askok euren kandidaturie aurkeztu eben, ez da. Nolabait aurre aukeratuek izen die bai Bilbo zein Donosti, eta momentu honetan da, eta horregaitxik atzo Elisabeteren berbak bai, aldun nagusitxan berbak, baldintzetaz eta zer eskakizun dauesan FIFAren partetik ontsi jarri die zehatz-mehatz mai gainen, ez da. Eta eskaera oso zehatzak eta exigentiek die. Hor, enbidana da, zelan ez, erantzunkizunez jokatu eta sakon aztertu benetan be, olako ekimen garrantzitsu batek leku eukileiken edo ez, bai Bilbon zein Donostin. Aldu nagusitxek atzo ezaban bakarra izen zen, azterketa sakon hori eitzen gau ezela, eta gure erakundiek, bai Bilboko hiriburuek zein aldundixek zein Eusko Jaurlaritzak, azterketa hori eitzen diardu momentu honetan. Ikusiko dugu, azkenien emoitza zein izango dan, onartzie, aurrera eitxie, edo eta emoten dan edo eitzen dan aleginaz alderatuz benetan merezi dauen edo ez mundialak bai Bilbon edo zein Donostin abagunie izetie eta berton ospatzie. Hoxe da bakarrik, azterketa sakon bat datuek mai gainean jarri dienien. Hor bai baldintza ekonomikuek oso exigentiek die, baina ez baldintza ekonomikuek bakarrik. Baitxe garraio sisteman be baldintza batzuk eskatze itxuez, baitxe be espazio zehatz batzuk eurentzako, FIFAk eurentzako eskatze itxuez, mundialak bere horretan diarduen epe horretan, ospatzen dien epe horretan eurentzako bakarrik izen bidabe, hiriburuetan Donostin zein Bilbon mundiala dauen artien beste eskaintza, kirol eskaintza edo beste ospakizunak danak ekidin bidie. Bueno, hor esan daigun balantzan gauza asko jarri bidiela, aztertzeko eta ikusteko interesgarritxe izan leiken edo ez. Eta hausnarketa aldi hau noiz artekoa esaleik, Bueno, horrepie nik ez dona jankarik sartu, baina nidaki dela azaru orduko hartu bidan erabaki bada, ezta? Erantzunkizunez, gure erakundiek egiten dabizena da momentu honetan, aztertu. Datuek mai gainen jarri dien momentuen, aztertu.
Bitartean, sozialistek eta popularrek esan dabe dagoeneko ez dabela arazorik ikusten, oso kritikoak izan dira, ez dakit zelan baloratzen dozun euren jarrera. Ni ez nahi oine polemiketan sartza, ez da, gu gobernuen gauz eta guri jagoku erabaki hori hartzie, aldagai danak mai gainen jarritxe, ez da, eta horren arabera hartu bida erantzun, erabagixe, barriro dinot, erantzunkizunez jokatuta. Sozialistak bate ditugu eta emoten dau, ez dagoela sintonia honi egirik Aitor Esteban eta Eneko Anduezaren artean. Zeran dago zarremanak gaur egun EAJ eta sozialisten artean, besteak beste memearen ondoren? Bueno, a ber, nik hor, behin eta barrero esan dut, bai pribatuen eta bai publikoki, Eusko Jaurlaritzan, 3 aldundixetan, 3 hiriburuetan, eta Bizkaiko kasuen, eta ez Bizkaixen bakarrik, beste herrialdietan bai, baina Bizkaiko kasuen herri garrantzitsuenetan alderdi sozialistiaz gobernetan gaz, ezta? Eta horrek zer nahi dugu esan, egunero erabaki pilo bat hartzen diela Eusko Alderdi Jeltzali eta Alderdi Sozialistian artien, udal programak, aldundiko programak eta gobernuko Eusko Jaurlaritzako programak aurrera burutzeko edo aurrera bultzatzeko, ezta? Beraz, harremanak oso onak die. Eta puntualki desadostasunek egotie, nik normaltasun baten barruen sartzeituaz, azken baten alderdi politiko desbardin bigara, ideologi desbardineko alderdi politiko bigara, eta bai, nozipein talkak sortzen die, ezta? Eta bueno, hau meme hori dala eta ez dala, nik esango naukena da, era bat desegokixe izen zen meme bat bentsandu jatela. Desegokixe hau gainera, gobernetan gauesan bi alderdi zerixoren artien olako jokuetan sartziek, niri burure torten jatena da, pixkat hegoaldian Madril inguruen eta Espainin emoten dan politika estilu, ez da? Eta nik aldarrikatzen dutena da, politika eitzeko modu hori horrek, politika eitzeko modu horrek Euskadin ez deukela tarterik, eta ez neuken nahi da, inundik inora be, insultuen eta beste politika itxeko modu batzuetan sartziek, ez gaitxu inora eruten. Nik beti aldarrikatu izen dut, zeo zertan inoi inbidixi emoteko moduen bagaz, hemen Euskal Herrixen dela, Euskadin irulurraldietan bebai, daukeun egonkortasune gaitxik, politikan daukeun egonkortasune gaitxik, eta gure erakundiek daukeun egonkortasune gaitxik, ez da? Eurentzako nahi leuke makina bat erakundek Europa mailan guk hemen daukeun egonkortasune eukitzeko, ez da? Beraz, barriro dainot, batzen gaitxune zatitxe gehiago da, puntualki desbardintzen gaitxune baino, alderdi sozialistiaz egunerokotasunien hartu emona oso estue da eta oso ona da. Puntualki sortzen diela liskarrak, zenbatak itxia izen hobeto. Enplegu publikoaren legeari, euskera eskakizunen gaiari jagokonez, akordioren baterako aukerarik ikusten dozu? Hor, baitxe be, argite garbine jotena itxi da, pasadan urtien Eusko Alderdi Jeltzaliek enplegu publikoaren edo funtzio publikoaren legie aldatzeko proposamena hainbaban izen zan guretzako euskerie, gure hizkuntzie zutabe garrantzitsu bat dalako. Ontxe bertuan geure hizkuntzan gaz berbetan, ez da? Sekulako garrantzixe dugun hizkuntza bat da, eta hizkuntza ofiziala izanik gure herrixen, zelan ez administrazio publikoen euskaldunek garinok euskeraz atendituek izeteko eskubidie daukau. Eta horretarako lan eskaintza publikoek dauezan bakoitzien, ikusi dugune da, zoritxarrez, azkenengo bolada honetan, geroz eta judizializazio prozesu gehiagoten diela lan eskaintza publiko horretan. Nahi dugune da lan eskaintza publikoek berme bat euki deixela eta euskeri ez deixela izen aitzekixe lan eskaintza publiko horrek eteteko. Hori da helburue. Politikeriaz aparte lortu nahi dugune da lan eskaintza publikoek euskerian aldetik behintzat ez deixala eten. Eta euskerie bermatu gure administrazio publikoen. Hor formula desberdinek egon leikez.
gu saiatu gara buru belarri alderdi sozialistiaz adostasun batera iristen aldaketa lege horren aldaketie eitzeko orduen. Ez dagon modurik. Egin dugu proposamen bat aldaketa horretan gure iritziz eta legelari espertuekin edo aditsuekin kontrastatu eta gero lan sakon bat egin ondoren benetan uste dugune bermi emongo dauen aldaketa bat legien eta lan eskaintza publikoetan arazorik egongo ez dana etorkizunien. Dala, pertsonak administrazio publikoen sartzeko aukeri eduki deixela, euskeri emeritxulez erabilixez, eta epe bat emon pertsona horrei perfile ziurtatzeko, ziurtagirilez erabiltzeko, epe horren ondoren. EH Bildu haitxetu doztezu, eta EH Bilduren formulie da erabat buelti mototz, ezta? Danak mundu guztisek administrazio publikoen biharra haitxeko ja hizkuntz eskakizun hori bete daixela. Hori jakin badakigu edozein tribunalek bertan bera botako dabela, eta gainera progresibotasun horren eredue desagertarazi itzen dabela. Guk eskatzen dugune da, eta dudaipe barik negoziazio baten ondoren da, gure proposamena inderrien jarri deigun, ikusi deigun benetan funtzionatzen dauela eta Tribunal Supremo edo Tribunal Konstituzionalak ez da isela bota. Baina, barriro dinot, hemen alderdik erixak alde batera itxitxe. Garrantzitsuena da, euskerie bermatzie gure administrazio publikoen. Eta horretarako ezin geinke dantzan egon lan eskaintza publiko bakoitzak argitaratzen dan bakoitzien. Hori da helburua. Honesek esan da dagoeneko, denporea amaitu jaku bederatzia gainean daukaguzalako, Inigo Antzola eskerrik asko, gaur egon hasi etorteagatik, urrengoan gehiago, ondo bizi. Zuekin motxe itzen da denporia, eskerrik asko eta nahi osun erarte. Urrengora arte, bai.